Bai, venga. Nahiko luzea da, platera hau, Bueno, baina da oso plater freskua, ez? eta erraza. Erraza, bai. Izokin keztatutako gutiziak aguakate, otagainska eta gari zainzuriekin eta albaka oliotan egindako berakatz gulekin. Bai. Oso ondo. Gula del norte, gula saginakoa. Oso ondo. Oso garrantzitsua da, Bai. Zergatik gula izen behar da oso ona, Orduan, nengo deuna da lehengotikan, trigeruak hasiko dugu egiten. Vale, egin bai dugu, zuk esaten Bai, zuen bezala, botako dugu bolilloa. ikutu bat eman, ezta? Bai, ikutu bat. Laga behar dugu aldente samar, Aldente gustatzen zaizu zuri. Bai, zergatikan egiten da, zeituen, zuritu ingo daitz pizkat, ego portun da. Bueno, Josu, bakizunik sorpresa daukadala, Magi daukat, Magiren telefonoa, zuk Magi ezautzezu. Bai, egiten du lana gulan laboratorioan. Angulas aginagan, Bai. ezta? Orduan berak kontatuko digu jatorria, nola bururatu zitzaien produktu hau sortzea, azkenean hau ere hemen Oso Euskal Herriko idea kontua ona, dela. Oso idea ona izan zen. bai, hori bai. Zergatikan ja gularik angulak ez Ez zen, zegoen, eta ipini zen sistema hori, ez? Oso ondo. Oda nengo ezuna da, lehenengo hau frijitu, Bai, frijitu eta dugu. ondoren Azalak endutzen dio toran pizkat, pizkat bakarrik endu Bai. altzaio. Tik, gero moztuko dugu lan. Eta zergaitik entzen diozu azala pitin bat? Bueno, pitxin bat. Eta gero honekin ere, bueno, zukaldien dana badakizu dana aprobetsatzen dela. Bai. Honekin egiten duet, o krema, o tortilla, o eroso gauza. Bueno, Honi hau da, ipiniko deu. hau kuaderno berde bada. Badizu, kuaderno berdea dela nire esperantza berdea, egunen batean sukaldean jakingo dudanaren esperantza. Bai. Ogan gogoratu, zainzurien atzeko partea erabili daiteke, O krematxo bat revueltua, egiteko, edo... Revuelto bat eiteko Ah, ere, edo bai. naski bat edo egiteko. Baita, hori ere bai. Oso ondo. Hau lagunduko dizut jasotzen. Bai. Jota. Orduan, ingo deu. Eta ingo Eta dioguna orain- da, Magi deri deitu edo ez? Orain, Bai, nik deitu. Magi deitzen hasiko naiz, eta zu Bai. azaldu zer egiten ari zaren. Vale, nik oinen bihartetena da, berakatza batzuk moztuko dut, Oso ondo. zergatik gero gulaken behar deun salteatu, ez? Berakatzakin eta piperminakin. Eta gero ingo ezuna da, izokin hori, izokin Bai. keztatu hori, moztu. Moztu ingo dut. Hori da. Eta bitartean egingo duguna da, Magiri, egingo diogun Magiri deitu. Deitu, oso ondo. Eta hau da Pipermina. gulekin da erabiltzen den Bai. pipermina. Zergatik gulak euki behar dut pizkat pikante toke bat, ez? Bueno, honei ja, nik uste dut oso ondo dauzela. Orduan, hoi momentuan Magi. atako dut plater batera. Kaixo, Egunon, egunon. Josurekin abil hemen, Zer sukaldean. zer moduz, Magi? Kaixo, Josu. Ondo. Bai, ondo. Bueno, hemen hau prestatzen pizkat gulak eta, bueno, ensalada bat dezela, ez? Eta, bueno, abertzen hartetzen da. Aizu, Magi, konta iguzu gulen historia, nola sortu za, nola bururatu zitzaizuen, ze arazo eukizen dituzten ere bai, angulak etzienean iristen, ez, horiei beira. Bakizu ni lasartekoa naizela, beraz, agina, nela hon batek angua data, John Rodríguez eta Beristain baserrikoak eta orduan ezaguna, bueno, ez baukat nik badakit historian inguruan, baina Euskal Herria jakin dezala, ez? Hemen esfortzu bat lan bat egon dala eta, ez, jendea ideiekin. Beitu bat, nola kontatuko nizuke, badakizu zona hortako horia ibaia pasatzen den herriko jende asko, familia asko dedikatzen zen angula harrapaketara eta salmentetara. Eta ikusi zuten, 80. hamarkadean nola murrizten izan angula kopurua. Harrapaketa gero eta txikiagoa zian. Orduan, pixkat kezkaturik etorkizunarekin, beraien etorkizunarekin, hasi zean pentsatzen, nola buelta eman egoera horri. Zer egin ez da lan aukitzeko azkenean, ez? Jateko, ez da? Hoixe. Eta, momentu hortan izan zen, harrapaketak deskontrolatuak zialako, gehiegi harrapatzen zen, eta gero baita ere kutsaduraren gatik eraginda zegoen arazoa. Beraz, horren aurrean hasiera batean esaten zuten, igual beste espezie baten alebin bat edo antza duen beste alebin bat erabili daiteke, baina hori ikusi zuten ez zula ematen propiedade berdinean ahoan eta jaterakoan desberdina zala, eta gero, hola kasualidadez,
horietako familia batek, entzuntzun surimia. Surimia, eta hemen surimia da, bueno, gakoa edo, ezta? Bai, Japoniako surimia. Japoneko hitz bat zan, japoniarreko hitz bat da. Eta, claro, hori zan, arraiz freskoz egindako lehen gai bat da. Soilik arraiz freskoz eginda dago. Bueno, gu hemen bitartean sukaldean gabiltza, Orain errezeta guztia egiten. Entzuten dut horrola olioa Gulak enbiar dut hori. Ba, orain justo gulak egiten gaudet, baina jarraitu bai, surimia beraz. Bai, eta, bueno, orduan, Japonen kontura zuten surimia edo arrei freskoa hori garbitu, txikitu, eta proteina hori edo haragi hori erabili gero forma desberdinak emateko eta egosteko edo pregitzeko eta horrela jaten zuten arraia era desberdinetan. Eta horrek ematen zuen aukera hobeto kontserbatzeko arraia lehen gaia hobeto kontserbatzeko, gehiago irauteko, azken finean, ze arraia dakigu, arrai freskoa 3-4 egun ja etan konsumitu behar da. Eta orduan surimiak ematen zuen aukera hori izotzeko eta hobeto kontserbatzeko. Eta gero ematen zuen aukera produktu asko egiteko. Eta orduan hortikan ideia sortu zen, zergatik, igual surimia erabili dezakegu angula motako zerbait egiteko edo analogo bat egiteko. Eta hartu zuten, horietako bi familie juntzian, horietako bi arrantzaren juntzian Japonia hola, han enpresa batzuekin hitz egitea edo. Eta aurkitu zituzten ate guztiak itxita, ez zieten kasurik egin. Eta eskutxik bueltatu zian honea, eta azkenean unibertsitatearen bidez eta... Beste harreman bat egiten hasi zian eta egin zuten gula asmatu azkenean, ezta? Hori da, hemengo katedratiko batzuen bidez, juntzian berriro kontaktua zuten Japoneko hainbat ekoizleekin eta proiektu bat garatu zen hortan. Bueno, hasieran beraiek ez zuten sinisten asko, angula hemen oso garestia zegoen, eta nola liteke, eta, bueno, baina gero, beraiek izan zen 5 urtetako ikerkuntza, 5 urteko ikerkuntza bat izan zen. Eta, karo, hango familiek, dena inbertitu zuten, beraiek zuten diru guztia proiektu hortan. Eta, bueno, azkenean ondo atera zen, produktu eder askoa sortu zuten, eta, azkenean bihurtu dagula Euskal Herriko innovazioan adibide garrantzitsuenetako bat, ez bakarrik sukaldaritzan. Hoixe. Oso ondo. Bai, eskerrik asko. Mila esker, Maili, Venga, agur, Maili. Bueno, venga, Josu, ondo izan, venga. Agur, Maili. Bai, venga, gero arte. Bueno, ikusi dezu zela gelditu da platera. Bai, entxalada epel bada. Bai, bueno, da templatua. Bai, pizkat pela, orduan ipini dut ikusi dezu trigeruak. Bai, gero goian jarri duzu izokina, eta hor azpian gulak. Inde salteatu berakatzakin da piperminakin. Eta gero tarrainskako. Hori, pizkat egin da, eta goin gainean bota dut albaka. Hori da, belar bat, bai. Betxu oliu albakakin, eta gero bota dut albaka freskua. Albaka olioa. Bai. Hau zebolino dauka izena honek. Bai. Albaka olioa nik egon ezagutzen. Bai, eta bat zauka, zaporea albakarena. Bai, oso berezitzea eta albaka freskua jarri du. Ze ondo, begiratxean. Ze azkar egin daiteken platera gainera, ez? Bai, azkar. Oso simplea, udararako. Eta gozua. Eta gaina hemengo proiektuarekin, gulekin.